Hiru, bi, bat. Grabatzen. Bueno, Jordi, arrastion. Arrastion. Zemuz. Ondo, ja, zerruitza maikute, amen, ja, deskantzen apur bet, gero gabaz ez daik, zema jente entorko da, ez daik lan nahi bat, edo ez, baina, bueno. Bueno, behintzate bezeroak ondo, etortzen dira fidelak dira? Bueno, hemen jatetxeen bai, nik uste dut ja fideltasune, ja 8 urte dara guzamen, da, bueno, batzuk errepikatu, asko ja errepikatu datoz, bestatzuk barrizik be bai, hori be garrantzitsu, batzuk igual ez dien guztela joan eta ez dien torten gisa, baina, bueno. Ez que atxoko nintzen lagun batean jatetxean, bueno, pasatu nintzen albotik, eta esan zian, kale egin didate 12 giri, eta gondaz deitzen edo mesua bidaltzen, eta ez ebez. Bueno, holakoak pasaten di batzuten, batez be gabonak bueltan, da holako fetxa espezialetan, Bilboko jaizetan, gabonetan, holako mailan dizikaz, kontuz ukibide, gu eskarazi kobretan sarrerako bat. Batzuk ja jatetxe asko hasi die kobretan, gu nino ez. Nik esan nien, bueno, ja ikasi duzu. Hurrengorako, kapotarei kobratu, txartela, 25 €. Ba, igual portzentai bat, mai guztien, 25 edo hola nik edo jende ikusten nik oin, bai. Ez que nik uste dut atzo, zutela lan egin behar, baina hartu zutela maiori, eta esan zuten, bueno, etorriko gara bi, zerbitzen, errezatzen asuntua. Baina, zer egin zuten, itxi eta zera saltzea jun, zen. Bai, bueno, gero jente asko dago igual holako fetxetan, haikin dauz, igual reserva, kuadrilla hogeikoa bada, bi edo hiru ezberdinek, 3 lekuten edo 4 lekuten, eta gero zaten da, bueno, nora guaz, ona edo eta horra ez. Da igual abizi guez, edo azkenen orduan abizi betzue ez datu zela, da, karo, zukalderako ez da, ona, zuke produktu erosiki badeko zu, pentseu 60 personantzako da, gero 40 bat datoz, azkenin hori, bueno, edo kongele bizu, edo gorgel, edo, bueno, betiauz arazoak. Lio. Bueno, ondori gotxon gaude. Hau izan aurretik izan zen beste bat... Lehenengo hasi niken bazkide moduen Happy Riverren barruen, eta nuki gendun ondori izakaia. Ondori izakaia, egin bueno, sushi barra, japoniarra, eta gero plater batzuk japoniarrak, baina ara hasi niken, da bigarren dutien, hau monten hauen, apurete, gure kontzeptue, dastaketa menueken, guneko menue bai, pintxoak, apurete hanbakarrik sushikin hauen, da apurete sushi ja aspertut egon niken, da zan bueno, beste guzu bat gure dut, eta hona torri niken, da jau untxe dator nien, 8 urte ekin dugu zaman. Wow, 8 urte, ja. Bai. Barako zu lokal bat bai indautxun, ez? Indautxun dugu, urte eta erdi, onino entalak itxi digendun, indautxukoa da gastrotaberna bat, bakiz hau pintxoari begire, ardoa apurete ezberdinak dekuz, igual indautxu aldien ez dauzen ardoak, eta gero rasino batzuk, bertoko jatetxeko plater tipikonak, Bilboko goiko aldien dekuz, ez da? Azkenin, alde zarri egaz, da nik beti ikusen dut, pintxo eta bernatuki, ze plaza barrezen urte askotan lan nahi hau, da, pintxoan kontu asko guzen zeat, eta, bueno. Ja, ez jarteko, ez da? Bai. Eta, hau, hemen beste kontzeptu bat dago, ez? Bai, hemen hori da, deku eguneko menue, pikoteo karta bat, eta gero dastaketa menue. Dastaketa menue aldatzen dugu iruielik behin, izango dugu, hori, uden, udabarrizen, udazkenien eta nekuen. Eta gero eguneko menue aldatzen dugu astero. Da, gero pikoteo karta, hori urte guztien dagoen da. Eta hango izen, hori, pintxo barrekona, astero aldatu pintxo, hori kreatiboki, oso da, ez da. Horatzen aspaldi, oin dela urte batzuk, ya bezi dituzu pilo bat, pintxo txapelketa, ez? Bueno, hamen ondo digutxon lau pintxo txapelketa erabazi dituz, bata vegano kreatibitatien, beste bate txikitero arrautzen dekuz kreatibitat eta itxuriena, eta gero publikoena Asiako pintxoak. Pandemia garaian, txapelketa zberdinek egin ziren, da bai, azkero gurtetan jainaz perzentuaz ez dekote denborarik, goiko taberniegaz da jatetxiegaz, azkenen txapelketa bat ondo prestatu bizu, dau jente batzuk, hemen alde zarri batez be, holan enpresa handiz, honek Victor Montes, La Olla, eta honek grupoak, dekiez, bi persona igual, pintxoa presentan hilebetan hau, da proba gehien,
katzada egin. Ezagutzen ditut, bai, lolotakoa. Hori, esamoten lolo kipalekin dugu, sukalde buru bategaz prestatu pintxe bat, gero beste taberna baten beste bat, eta orduen horrek denborazko amotentzi horreri, ez da pintxe zabaketak prestatzi egin. Da orduen, nik hori bilkenaz gora, bera, klasi emon ez da izan, esan biloko estan bilkenaz, da aprobeten justo ailegeten az horretara gauzetara, bai. Bueno, erabortu da dukazu zuk etxean, ez? Bai, baserri zen gerniken, arratzun, aprobete neguen da uden, uda barri zen, bilketez kuyatxoak, berenjenak, piperrak, injabie... Danetarako denbora ez da? Ez da, hortua ganara da aprobete lasai garritzen, ez da baino neguen basate baterako babak dekotez pinke, iderrak, iderrari palu konbizu, sariek, azkenean hortuek denbori goten deu, eta, hastien egun bat edo bi atzaldean sartu bitez, aprobete hortue desente goteko. Ez da, lehene, pandemia denboran, karo, entzien egon ginelez, hasi niken aprobete hortu mundu ezagutzen, eta zanak, guztoko dekot, así que, orduan, beti abenen Bilbon Australitza sartu da egon bierretan, batzutan, astero egun beti joatenaz, da albadot bi, hortue bat desente ukileko, eta gero, hango produktuak bai entzerako, eta jantetzen behar bilketez, bai. Bai daukazu, egiten duzuz, jarraitzen duzu egiten tailerrak horre Malazperan? Tailerrak Malazperan izin laburtin, egonaz bai egiten, baina ja ondorin dautzu iditik gero, azteko temporarik, azken danetara altzen, horreitik, gura otoño horture joan, aztien bi egun, zelen egoten iken jantetzien. Gero esaten iken Malazperana klasik emote. Da, igual aztien egun bet bi, edo batzutan iru. Da, azkenen, egun guztizen, sukalde izartunde, edo numeroak egiten, eta, azkenen, buruek deskantza horre bideo, ez bakarrik ostarraritzan pentsatzen egon, hogeta lau ordu, ez da hori, neskala gunek azue pasizat, Jurgi, beti zauz, ostarraritzan kanien berbentan, edo lanien, da, azkenin batzutan deskonekten bideo, estantzien txarto. Bai, gizatzen. Bueno, zelan hasi zinen zu sukaldean? Sukaldean, lehenko biderre, sukaldean hasi horretik, zugo zinetien, hori, guen jeimen pasteleritza buru, akortenaz, horre lagun batek apunten hauen etete batera, hori, udeko lan bat, 17 urte neukatzen, orduen, eta garbitzen, joan ginen proba batek, eta, zuk hartuztazun bierrerako, eta orduen, ude guztizan almazen duen, eta garbiketa lanak egiten, da, ikusi nagoen aprobetzatzen da zukaldi, eta ireien lehiak ostalaritza eskolan apunten ingen, eta gero arte, hori izan... 17 urteaz, hasi zinen? Bai, klasien 18 hasi zen, ez da, hori zen, akordat denaz 2018, hori udie, 2018, da gero gauz 2018... Gagoan zinean 17-ekin, sartu zinen? Bai, da gero lehiako eskolan, 17-ekin, bai, da meretzik ginen, bai. Eta handituzu? Oino eta 17. Bai. 20 urte pasadira. 20 urte, Australitza esegutu nagoena, bai, holan da. 20 urtetan, egon zara telebistan, Top Chef egiten, non egon zara ze? Telebistako programak egitez, ETV Sukaldarien Liga, gero Abokado, Sukal Herrian, Jugo de Cartas, gero Telecinco Next Level Chef, aprobete danetarik, ez da? Konkursoak bi egin dutez, eta, batien esan hain ondo joan, bestien finalera aldu niken, da, ez da txarra, bai. Egon zara mundu horretan. Bai, ikusi eta telebista bezertan, da, gero irrati zen bai, zen Euskadi Irratian urte osoa goniken Asiako programa bat eiken, oin Bizkai Irratian hau eguesten guztizietan agertzaz bai programa bat eiken, da, azkenin, sarietan da komunikabideetan egon bizu, jartetzi da publizitatea egoteko, ez da, gu hauzen lekue eskauz ez Bilbo aldien, Bilbo erdi aldien, ez eskauz aldezarrien bizotzien, ez plazabarri zen, da duen gauz aprobeta partetan. Orduen eskaini bizu zeuzen ezberdine, da horretaz aparte jendik ez egutu nizaitu, ez pasai jozetzen, zuk ez zu lokal bat ipini, da ez datorri nire, da zeik ez jendik torteko, zeuzen mobidu bizara, edo deko zu fama handize, zure amak edo aitek lehendik jatetzi okio zera, hemen esate bateneko nire nintziarrek itzendezko tradizioa deko, egun ama hasi zen, da hori semiek segitzen dago, eta karo, familia horretak, baina, guaz eginen zerotik, eta lehengotan... Ondino galdetzen dute amagatik. Bai. Ama bizira? Baina ez. Baina gu gaude. Bai. Edu tainaki, bio...
Da Hora sukaldatzen dute, dio. Bai. Osa, ni uste nuen bat azagoela barra eta ez da sukalda, baina ez biok sukaldatzen dute. Da hori, esan gutena da hori, zerotik hasti ez da, enpresa dutuen mobidu bizara. Eta ez pasara mobiduten, Mugitzen zara. Bai. Eta bai asko da hemen betetzeko eta betetzen dira. Bueno, azte burutan oso ondo egiten dugula, azte barruen gisa postetzen da, ze hori hau da oficina lekue edo apurrete aparte gaur, zagartzen zubizia apurret, bueno, Jende asko marretzen da, baina igual ez da geratzen jateko. Bueno, tabernara igual bai, baina gero jateko da, azte barruen normal egin dugula, baina gure fuertia da azte buru ez, azte buruen entorten da jentie, Bizkaiki, Gipuzkoa tipe bai, Araba tipe bai, eta gero Bilboko erdialdetik eta bakatzen da jende, igual jende bakatzen da denbora libre dekonia. Hori gertzen da igual hori oporrak hartu horretik barikuetan, zema jende tortzen da, da azte barruen hori eskauzi dezulan erdialdien gisa postetzen da, baina bueno. Ja hori, gitxi gora bera, kalkulet da zelan bidizen goizek, así que ondo. Bueno, eta sortze urte hemen, badaukazu gautxukoa, zaude hori, irratzaioetan, ze proiektu berri edo zer dago kontatzeko? Momentuz ez, bigarren, hau ondori gotxo, ondo joatie, kortesakun irugan urte arte, gitxi gora bera, lehen urte bizek gogorrak izan ziren, gero pandemiz etorzen, da gero pandemia ostetik ja gorantza joan ninen niko ondo. Eta indautxuko abel gurtie da, horregabiz ikusten lehelo guazien demide zeuzer geusek izan baino. Eta bi lokalarati ja oso batxada. Da, ja, irugarren batarati ez da izan gamaituko nagoen burutik. Ja, baina, esan duzu pandemia garaia, claro, zer kontatuko zenuen sare sozialetatik. Agian, ez. Pandemia garaian engendun take away apurbetamen, itxiki egon, nego etorten ginen, da, enpresa bateaz engendun kontaktu eta entzera arateko eta egin duzen planter batzuk eta holan, baina, bueno, apurbeten den hori pasetako, ez diruera asko erabazteko azuzen artate zen duen, geusek eta paketako, baina, dinot, egoten da, eten nune luze hori, eta gero, azteko gorakada hori, zer egongo zen aurretik, ez? Ez, nik uste dizen zela, pandemia eta gero, hori ude horretan, jentik izibalez Euskal Herritik urten, orduen hori udi izin zan oso potentie, ze jentie bertotik egoan, da dirue oporretan gazte barik, gazte man, igual ostalaritzan, edo, bueno, igual bigarren etxe bizitzan dekonak, bakio, lekeitio, mundakan edo lan, baina Bilbo jende asko berratu zan, orduen hori udi oso ondo ez esan, da nik uste dut horrek lagundu gaituela jentik gizako ezagutzen. Da, hortik aurrera ja oso ondo joan ginen bai. Eta uste duzu, hondik aurrera dauden guda kontuak eta ari da, petroleoa ari da, igotzen presioa, gaza, uste duzu, bai jendeak hasiko duela berriro bidaiatzen, Bizkai inguruan, edo Bilbo inguruan hemen geratzen? Enau seguru, Rusiako lego, Rusia da Ukraina arteko gerriepe, zerealak asko izoan, azkenen gerrak australitzatako estatu zondo, jentik dirue apurbet justo etxuteko nien lehenko kentzezunera denbora libreko ozio esaten dara, ez da? Australitza ozio bat dalez, denbora libreko geuse bat, nik uste hori honen gudaketak guri etxatorkuz bat behar du, ez, keba. Jentik ezin badu joan kaina bat hartzen, igual lehen lau egunetan joan pasan, oin igual bi joaten da. Orduen, murriztu bizu diruen leku batetik, zuk diru bardineneko zu, baina kostiek gero eta gisa badie, nundik kendu bizu, ez da? Ez da, nik ezakit, nik uste dut dagoela ohitura kainak hartzeko, ez dakit egunero, baina astean zehar hirutan lautan, eta hori ez dutela kentzen. Nik ikusten dut kaletik da jende bera ikusten dut kontsumitzen. Igual kainak ez, baina igual jatekoa. Igual jatekoa, lehen astero joaten mazinen jaten, baina igual birrike hilero edo, ez da, azkenen etxe bakotzien diru kontuek eta bakotxatak ez da. Txartela gehiago erabili. Batzutan txartela erabiltzen baduzu, bai, ez bani dirua, Claro, gente ez da kontrolatuta. Batzutan txartelaz horretzen zu deusek, da lehen ezberdin izan, diruegaz joaten mazara, zupak izu zenbat diru derrezun karteran edo poltsikoan, da orduen igual konstiente bazara, zenbat gazten dezun. Da txartelagaz, igual apurrete gitxi hau, hori bai. Bueno, a ver, juten apur bat laneko gauzetara.
ikasleak etortzen direnean praktiketan, bueno, badakizu bete eskolatatik. Bai, untxe dugu mutil bete, Peñaskaleko eskolatik, untxa oin guazien haside, iru eta hemen, erdi mailako mutil bete, eta, bai. Eta formalak dira. Bueno, oin urtuko, bai, danetarik kumpliko, Osea, gente obie, gente txarra ba, danetarik. Gente que está buena gero lan ingure, bakarrik ikesten da ez da izetarako ikesten, zer gero ez du lan ingure, osea, ez da. Zudara bat zu 20 urte ostalaritzan, nola ikusi duzu evoluzioa ikasleen partetik edo langileen partetik? Bueno, ikasleen partetik, nik uste dut eskolatik lehen baino txarrau perfecta urtetu dagoela. Osa, hori, hemen... Hori izan nahi du irakasle txarra garela. Ez dugu horreik esan gure, gero, claro, zukalde munduen, egon dalako boom bat, telebistako programakaz, argiñano baz, da hola, da gente asko sartu dut zukaldera, pentsetan hori, izango dela, edo David Muñoz, edo Txikote, edo Argiñano, da bueno, hori ondo da, baina gero, hemen egunero lan egide. Da orduan, jende asko nik uste sartzen dela eskolara, jende asko izten dugu eskolan bertan, ez dugu amaitzen kursoa, eta ikasten aldetik niretzako txarrera joan gara. Ez da zehaikik, jende larri dagoelako igual, baina, ze bertan eskolan, gero eta boto irekasten dagoe, supuestamente. Baina, hainbeste jente joati eskolara, ez da inola, ze igual lehen, mutil batek plater bat bera bakarrik presente bazaban, eta hori igual lauen edo bosten hartien plater bat ikin dagoe, hori ritmoa eta hori antolaketa ez duzu hartzen. Gertatzen da hiru izarreko Michelin jatetxetan moduan, ez? Basoaz ikasten, platera zuentzako da, nola zuentzako? Bai, zazpiontzako edo sortziontzako platero zuentzako. Hori de kontu, ez da? Eta zein behar nik, belarra batu? Bai, zure lana gaur belarra batzera. Jazta. Hori de problema bat, azkenien hori, zematu da jente gizia hauek gauza bat prepareu, ez duzu ikusten prozesu lehenengotik bukarara, edo gauza bat ikizu, ez da ni hiru izarretan nara zibili, ni bakarrik izar matikoetan ibiliaz, baina, bueno, ezberdin da. Antzeko alera, baina nik uste dut hori dela, ez? Gauza egitziago egiten dituzu, egin behar dituzu primeran, baina ez duzu ikasten, gehiegi. Bai. Ze asko gara taldean, edo asko dira taldean, eta orduan beti egiten da berdinean. Bai, hori da proletarazoa ez da, eta hori ikasleen aldetik. Eta gero langileen aldetik langileen aldetik txarrera joan da, bai. Zukaldien, nik zukaldien ez dut beste suerte txarra auki, zukaldeko langileekaz, baina zerbitzarizekaz, urterik urtera txarra. Ze jentik gero eta bier ditxain gude, azte guren jentik ez dugu gure lanike, batez bertoko euskaldunek eta holan, gero eta gitxia, batekotez bertoko batzuk, baina oin dela bi edo urte, kanpotarrak eukino zentanak, harin hau hasi niken inbaitanak ezin bertokoak, baina aldatzen doaz, da bertoko jentik gero eta gitxia gure guen ostalaritzen lan, ez da bada hori, ordute gize, Nik uste dut kanpotarrak direla asko lan egitera badekitelak zetako etorri ona, itxi dituzte haien herriak bizitza aldatzeko, hortik ateratzeko bizitza zailagoa hori atzean izteko, eta etorri dira jakinda hemen lana dagoela eta lan egitera etorri dira. Baina pandemia garaia pasata, konturatu gara zer den lan ez egitea eta bizitzea eta disfrutatzea eta gero kosta zaigu, nik uste dut orokorrean. Bai. Moduan, kosta zaigu esatea, sartuko ditut, astean, 40 ordu edo 35 edo ezak izan pasatzen dituzuen zuez, baina bakizu nola den osalaritza. Bai. Sartzen dituzula, guk hor museoan sartzen genituen, 70 ordu lasai, eta ginen, kejatzen. Bueno, es que hori zen zegoen eta ez da. Nik uste hori 20 urtetik ona asko aldatu de, orduen kontua asko aldatu de, itxelezko problema eta Michelin izarretan be bai, ordutek izan arabera, da lan balditzen arabera, gero, soldataldetik, Bizkaiko konbenioa, estatu oso mailako altuna da, zango eta hemen soldatak oso ondo da, nik batzutan konparatut, hemen gure hurrien Carrefour betau, Carrefourreko zuzendarizek, hemen plantan dagoen zuzendarizek,
metre bate baino gitxeko horretzen dugu. Da, zerbitzari batepe apurtzu gitxeko horretzen dugu. Orduen soldatan kontu ez da, gero, zuk esan zune, jentik denbora libre balorten dugu. Igual gu daue, egin dugu lan, 2 urte, da gero paro hartu. Gu dagoelako, denbora libre disfruteu. Nik ez da, gero jentik petzeten badeu, jubilatzeko orduen, barbine izango dela, baina ez da, barbine. Jentik ez dugu orduan gauzetan petzetan, uste honik, gu dugu hori ondo bizi, pandemia eta gero hori aldatu ine. Da, ikerten da, hori, jatekoatan da ondo jen dugulan, baina afarizek esatu baterako pandemia hostien, ez die barbinek. Oina hori, tarbeo eta pareta moda, baina kapetan ez da lehenko modu egiten lan. Ez da lehenko modu egiten lan. Ez que gastatzen baduzu zuk esan duzu lan. Osa, gastatzen baduzu diru bat tardeoan, gero ez daukazu afaltzeko. Hombre, hori ari da. Gero esaten duzu, bueno, bagoaz etxera, eta goiz etxera. Bai. Goiz etxera, ez? Bai, perdone, hori, gabetan apurrete hori ostalaritza mundue, bajatu ine apurtxu bet, eta bueno. Agian aldatu behar ditugu ostalaritzan zerbitzatzeko orduak badaude jatetzek adibidez. Egun osoa zabalik daudena. Bai. Osa, aldatu behar dugu kontzeptua edo Bilatu zein den formula edera. Egun guztize iriki egoti esan dugu, igual nik uste gizo ikusten turistentzako eta hola. Ez dut ikusten nahi beste bertoko jentintzako, samengoak, bai, ez. Hemen, afaltzeko ni girian azta nahi dut afaldu 6 erditan, ezin dut. Edo 7tan. A ber, udene normalien apurete flexible goten gara. Ude bueltan hori, ekaine ustaile, agostu eta iraien lehenkotan, bai, kanpoko jente asko dau, da batzutan bai dut, 6etan, 7etan, da bueno, orduen deitzen badago, gu antolatzen gara apurret hori zerbitzu emoteko. Normalien guk 8 artera ez dugu iriken, baina, bueno, aldatu jo dugu, bai. Aldatzen zarete... Apurtxoek bai, udetan bai, bertako jente bikitxia dagoelez, orduan apurret konbensen bizu basela gantara dirue. Atera, berda, bai. Soldatak normalean zen badituzu. Guk hemen jatetxien dekuz normalien hori hiru zerbitzari, sukaldari bat eta gero. Bost. Bai, bost, eta gero birma non horre zapatura da laguntzeko, beste bat, baina hemen bost. Da, bi lokalakaz, guztire 8. Bai, gozian jente getxi dugu, ordutegi apurete oso murriztu da. Goizietan egitegu, da gero gabetan, atzaldi ez dugu iriken, da gero asteburuan bai, asteburuan osoan, bariko zapatetan hori bai, baina jente getxia egiten dugu bai. Claro. Dira, bi lokal alokailuan, 8 soldata. Bueno, zuk esatia solen, ez? Martxoan, bueno, urtarria delako. Bueno, urtarria ondo inigulan, zata batera, urtarria oso ondo. Otsaile, apurtzu egitxia. Da, gero martxoan, hori, pasan hastien, eukigen duen, subize. Oin datoz, oporrak. Da, guk hemen bai egiten dugu, bajakadi apurtzu bet, kapoko jenti badau, baina kapoko jenti azkenin joten da, hori, leku tipiko atara. Plaza Barrire, igual Ledez Makalera da Aldezarrera bat, ez da, gu gauz Aldezarrien alboan, baina ez gauz Aldezarrien barruan. Ez gainera zaude beste aldean, ez? Bai. Pasatzen da igual, hora horretik, ez? Bueno, hemen turistik datozen hoteletatik eta bai sartzen die, baina, turistik asko izaten die pintxo kontuen da horan, ez die beste, etorten die bai, frantziko jende eta jaten da horan, alemanak eta bai. Beziko dute Japonian zukaldaritza edo soetikoa edo da, normalien turistime guztietezak hori bat, tradizionala edo tipikoa bertokoa probeti, ez da? Bai, hori bai. Bai. Pari. Bueno, ezakit ze gehiota zintzelin. Hori... Bueno, pilota munduan egoten zara zu, ez? Bueno, nik palara jolasteot, palara federaute, txikiketik jolastuot, gero hau idina buen intxina buen jolastienik, oza, que bonaz 5-6 urte jolastu barik, hola melodikunaz, azkenien beti estraditzen sartunde, zuzartzen zu, pintxo probeu, da, bueno, da, gurtien buelten asustatzen jokatzen, da, bueno, pizkai kontzamendu gretunaz paleta larruz, 3. mailan, lehenengo bigarren da 3. dauz, da, 2. mailara izan gara, eta, bai, pelota mundu guztoko, da, bueno, eskupelota, da, festapunta ikusteko, da, gero nik jokatzeko palara, bai. Miribilan eta deportibo, no, Bilbon, bai, Bilbon ambiente txogoten da, batez beha deportibo gizau, Bilbon erdialdien hor bikarten da, eta azkenin Miribilara izan bizu, holako final handi bat dagoenien da jende joaten da, baina, hori, estantzien horan Bilboko jaizetan bertan be, ez da betetan, frontoie, gatsa da. Azkenin Miribila, auzo barri beta,
da gero eta jende gitzago zide, ume gaztiek ja badauz nerabeak eta hola, baina, klar, honi ozteko hori bizize, sartutzuteko esate baterako. Norden, miribila dago ondo, zer hor dago frontoie, balontestoko kantxa, bomberuek, municipalak, hauzoak bizitzatzen dago, baina, bueno, apurka honi da oso barrize. Da orduan bastain, ez da bardin hori, deportibo, igual partibotiko zibil guardialdien arapatzen da gente ikusten, da, bueno, esberdin. Deportibo gainera dauka tradizioa, ez? Palakoa, beti, zestara jolastu dira, baina batez bepalara, bai. Bilbo inguruko lekuek eta herrizek palako mundukoa die. Uribe Kosta, Basopelana, Armintza, Plentzia, Mugize bera, hori de palako purete, da gero eskerra dire, bai, Sestao, Barakaldo, Portugalete hor pelotara beti jolastu dira, bai, asko, da, ostera, Ninas Gernikarra, bueno, gure aldien gizau zestera, Durango, Markina, Gernike, Navarniz, Navarro bueltan beti gizau dira pura zestako kontuen. Da gero eskue, hori ja, leku guztiz da jolazten da, eskue oso garrantzitsue. Bueltatu da, ez? Moda hori... Bai, pilota... Bai, hemen, bueno, tradizioa dizuzeku eta bai, hori oso ondo. Bueno, akordatu da zontxe, ez dago gidoian. Bueno, entzun zenuen noma René Redzepiren... Bai, zer rentzuot. Bai. Ez dut irakurri ondo, baina... Bueno, bai, jatetxe itxi dagoela, da langilleri itxitzi, ez da? Bai. Presiño hauki dagoelako, hainbeste jente atzetik, eta... Bueno... Ze goten dizu, Ni naspertan egon, orduan ez daik zelako da hori presiñoa olako sukaldo baten egoti, ez daik. Baina gozara presioak dauden. Bai, ni Michelin sarretan egon haze moroan eta kabuki bai, Madrilen. Da, bueno, baina oso izinik egote zinen, berbagitxien, lana eta jazta. Baina, ez daik, niru Michelin sarretan ez daik hor noman, ez da beba, honeke langilek, berbatxarrak esaten zizela, sakatu, bueno, ez da izelako puntura arte ditzen. Benetan gelduten nintzela, ahozabalik, uste nuen broma bat zela, irakurri nuenen. Bueno, ikusi nuenean, markatu, René hitz egiten talde osoari Los Angelesen, hor zeuden kokatuta pop-up bat egiten, zakitzen bat, hilabete bat, uste dut egon direla Los Angelesen. Eta batean taldeara hitz egiten, bueno, ezin dut aldatu egindako guztia, niretzako egin duguna oso polita izan da, talde moduan, lortu ditugun gauzak izan dira itzelak, eta esan behar dizuet, ni banoala, zuen eskutan izten dudala hau, presioak gain egin dio. Hombre, ez que jenti badeko zu kontra eta sare sozialetan kaina ematen batzue telebistan edo irratitan, bueno, hemen bai, presioak ganezka emontzo eta... Badakizu, René izan dela munduan hiru aldiz bintzat. Bai. Top hor egon da bere jatetxeakin. Aldatu duela bai sukaldatzeko era, barazki gehiago jaten dira jatetxetan beragatik. Bueno, berak impulsatu zuen apur bat barazkien edo vegetalen mundua. Sukaldatzeko era bai, bueno, hartu zuen agian Aldurizetik apur bat, goietik apur bat, Michel Barazetik apur bat, baina berak goraipatu zuen barazkien mundu. Bai, vegetariano mundu hori ez. Bueno, zu benerroan, pasara, holako sukaldi egiten zentuen, ez da, jokete... Baina, ez que nien zer dugu, tipo bat, berrogeita pikurtekin, zene alaba bat edo dituen. Dana ondo juntzaio bizitzan, egon da hor, bera da, Olimpo horretan, bere izena dago, ez? Eta bapatean, azten dira sare sozialetatik, mehatxuak, ez dakizzer, eta apurtu dute. Bai. Baina, apurtu dute guztiz. Hori hemen bekertatu zen, ez da, Jordi Cruze, asuste dute, hemen Katalunian kaina asko sartu txien. Baina, hor dago, Jordi. Bai, horrek ez teo itxi. Bueno, persona bakotxa ez da bardine, da, ez da leitzak, presiño asko deko, eta
horretan maiataina, Bueno, gainera itzi zuen, lehenengo gero bueltatu zen, ze familia esan zuen, esan zuen, bueno, nik izten dut mama, itziko dut. Zakizte, ez? Bai, bueno, es que, ez gatxata, ez da? Azken jatetxolako bat okikie, ez da, bera jaubie, igual esan, ez da? Zan... Bai, bera jarretzen. Bai. Bueno, traspase guin badeu eta jatetxi, bueno, a ver. Momentuz junda, ez dakik zer gertatuko den, baina bai, ni garatu nintzen, zer gertatu da hemen, batean... Bueno, buelta hau ez dut uste jaingo danik, ez da, horrela zera diaz, igual beste irtera bat topeko deu, Bueno, dirua izango du, baina moralki, nik uste dut apurtzen zaituela barutik, ez? Hombre, ez ukilezun lana, eta gero zure langileik edo destruitzen batzue, ez da... Esan nahi dut, danok ditugu akatsak, danok ikusi ditugu gure gainean zeudenak tratatzen jendea gaizki, ezakizet, baina, bueno, esaten duzu, lan guztitan sufritzen da, apur bat. Bai, hori argi da, baina persona batzuk joaten lanera, bakarrik udaren kobreu eta gero lan gitxien, da bestien kontra, ez da, esangote, hori hemen pasetan da, langileekaz, beti pasetan da leku askotan. Leku guztietan pasetan da. Bai, eta gure maia txikixo bada, baina esangote hemen bardin ikusten da, niri pasetzat oindala bi aste, arrarpe bat zerbitzen iben, maizeri deitzen, reservak anuletako, eske ja, dices, joder, increíble, joder, soldata da korren zure erdudek sartzen zuzta, da niño, ez duzu lanik ingune, joder, ez, hombre, kalera botan hauen, evidentemente, da hola, ez da, baina gertatzen dira, bai. Zenbat gauza ikusi behar diren mundu honetan, ez? Bai. Zera mundu oso, nik uste dut sukaldaria denak maite du bere lana. Hombre, argi da. Normali, bai. Badauz bai batzuk honetara gatik etinenak etxakila guztetan, baina, bueno, normalien bai. Eta zelan daudenak gero eta gehiago daude, bai, saiatzen ari dira ikasten ardotaz, edaritaz, nola zerbitzatu, nola mugitu, ez? Nola mugitu salatik, nola itzegin. Bueno, hombre, gastronomiak asko evoluzioen dugu, ez da, azkenean ardoan munduek eta garagardoanak, sukaldi eta nak. Gustatzen bazaizu oso polita da. Oso polita da. Kafe mundua da, itzela. Bai. Edo gure mundua, segura asko daude, bai. Orduek sartu bizuz, hori argi dau, baina, bueno, guztetes jakorari oso lan polite da. Da, claro, problemi dau, beste irterarik estekon jentientzako edo personantzako, amenazten dinen lanien. Ez da guztu daik lana. Orduen, zuk espazu guztu daik lana, da nik inot biher jentienaz. Ez da baten guztu lanera. Claro, ni nago pentsatzen. Eta nola egiten duzu, jabe moduan, jendea egoteko gero eta guzturago, dagoen testuingura bakin, jendeak ez du lan egin nahi, nola egiten da? Nik niretzako, personalan kontu da ziklikoa. Aztezan ekipo batekin kosteten da, da irautitzu urte eta erdi, bi urte eta piku. Baina gero, joaten den bat hona beste, kantzei da jendien. Osta emizu beste ekipo bat. Da irautitzu hori, bi urte guztiz jota, gitxe gora bera. Eta nik hamen 8 urte da datez, holan ekipo finkoak, hau laugarren adara izango da. Zaten guate, ekipo oso naukik ebe, batzuk, hori ekipo nahi arte, 3-4 hilabeten kostetzen daik. Baina azkenean, jendi joan egin da, edo zupo eta bizun honor, edo, baina bai, oso gatsa daukik langileek, 8 urtien, 7 urtien, oso gatsa. Zer desgazta asko dugu nebanak. Da, espatzatzu guztetan, gatsa. Da, guztetan be, azkenean kantzik izana, ez da errezan. Ez da bat berrezan. Salto beste legu batzera, edo... Edo igual dinamizia gugu emotetxe beste legu batera, edo jaien munditza, edo, bakotxak berane, edo australitza itzi da beste mundu, beste lanbide batera, joan, bai horrek, da ikusten da. Bueno, goten da bi partetan, badatoz jendeak, ostalaritza da, ez dutenak ikasi, baina gustatzen zaien, eta gero, badoa zegoen beste mundu batera, robatzen, sorte robatzen. Gero australitza betorten da jente asko beste ogibide batzetatik, da hartzen da tabarna bat, jatetxe bat, pentsetan, hau, irik jesule eta ja dirue asko inozte zule, da, holan, ez da, zazuke kostu kalkule bizuz,
alokairu, gauza asko kalkule bide, ez da, Esan du Ferranek, ez? Ferranek horretaz berri egiten du asko. Bai. Zabaltzen dira eta bakarrik 10 irango. Hola da, eskola da, nik hemen Bilbon ikuste dut, jende askok iriken deu. Da, hola, hainbeste urte, gure muden, 8 urte goti ez da, da ni baina proekatzen da, baina momentu segiduko baina ez da izan denbora. Azkenin autonomo bizimodue, da mile gauze die, langileek, diru kontuek, gero eskarizek, sukaldatu, ordutegizek, persona batentzako oso horra da. Igual beste batzuk bikoti egaztekin daue, edo baskide batean, nire kasuen neuak egin nau, da, niko gorra da. Da, epoka batzuk txarra usauz, betatzen hobeto, da, benetarik, ez da. Bueno, Jordi, animo guztiak, eta ez dizut labortuko segundu bat bez. Vale. Gomeiatuko txut kaina batera batxe. Eskerrik asko. Ondo. Eta, sorte, hombre. Eskerrik asko. Vale. Vale, ba. Abenturakin. Abez lan bat. Venga. Bai, agur. Agur.